Beraz, egunon, eta bi batzuek unaraino etortzeagatik, arbo txarra gainditurik, beraz, unaraino etorri baitziste. Eskolerriko etxe eta udal autetxien, bitzagaren ekitaldi honetarat etortzeagatik. Ordion, eskertzen dugu lehen lehenik musikaria, Julen Izarra, eta eskertzen dugu ere, beraz, etxe unen jabia, Eskolerriko Laborantza Ganbara, bere egoitza usteagatik, Eskual Pirineotan lan eta bizi ekimenaren ekitaldi instituzional unen egiteko. Beraz, bideoan ikusi dugun bezala, jazko martxoan berriz hasi da udalbiltza, berriz martxan ezagri da geldialdi bortxatu baten ondotik, hamar urtekoa, eta hasia da proiektuen sortzen. Joan den urteko ekainean, preseski, Eskualerriko Garapen eta Kohesio Fondoa jarri du martxan. Fondoaren programetarik bat tokiko garapena delarik. Eta orain duela bi haste funtsian, Eskualerriko Pirineoen garapen ekonomiko eta sozialerako egitasmoa ere edabideen aintzinean eman du horren berri. Beraz, egitasmo hau dela eta bildu gira gaur ekitaldi honetan parte hartzeko bai eragileak eta herritarrak eta mainunen inguruan bildu ditugu hor eta entzunen ditugu funtsian, hemengo erriko auzapeza, Jean-Pierre Irigoyen, Michel Berroko Irigoyen Eskualerriko Laborantza Ganbarako lehendakaria, Maite Iturre, Udalbiltzako lehendakari orde eta Eskualerriko Garapen eta Kohesio Fondoko Kontseilu Orokorriko lehendakari eta Baztango autetxia, Mertxea Ezpurua dugu Udalbiltzako lehendakaria eta guai ipatzen dugun Garapen eta Kohesio Fondoaren lehendakaria eta Usurbilgo auzapeza Daniel Otzumendi, Udalbiltzako lehendakari ordea eta fondo horren ere partaidea Izurako auzapeza eta Jean-Michel Galan, Azkarateko auzapeza, Baigorri Garaziko Herri Elkargoko presidenta eta ere Udalbiltzako kidea. Beraz, hain iza Moñolosen izanez, hemen, lehen izlaria izanen dugu nolaz ez, hemengo auzapeza, Jean-Pierre Irigoyen, zuri hitza. Egunon deneri, eta urte hon bat, ongi etorri eta hain iza Moñolosen. Hara, bon, nik udalbiltza zer den, ez da uzet, presentatuko, Jozo, beni gano, mila aldiz hobeki inabaitu, eta nik espit, bon, hara, eta galen hain uzke, eta eskertu, eta goraipatu udalbiltzan parte hartzen duten eta aktore guziak, zen eta lan gaitza itemitute, gure mendixokotan ekonomien bultzatzeko, eta hori beharrezko lana baita, eta hala, bon, nik ez dut biziki luzatokoen emintzaldia, bon, hale nahi nuke eskertu, hunat jendiren jende guziak, eta gio, beste zeherran ez dut, hala, pentsatzen dut, memento goxo bat pasatuko dugula eta interesgarri bat, eta berriz ere mil esker, eta egunon. Hala, mil esker Jean-Pierre Irigoyen, eta biztan dena, hain izan Moñolose bezala, beste herriainitz badira hemen mendialdean, Baxe Nafarroan, Txiberuan, baita ere Nafarroko beraz mendialdean, Eunta iru erri, horotarat, hortan, beraz, ere hortan kokatua direnak, eta beraz, asmoa da, preseski, horren bitartez, eta abiatzen den fondo horren bitartez, errietan diren proiektuak bultzatzia. Beraz, hain izan Moñolose barne, eta jingiten preseski proiektu horren mamirat, eta zer den Eskual Pirineoetan lan eta bizi ekiminaren nundik norakoa, zoin diren xedeak, zoin diren programak, zoin diren, ara, behar diren detaile guziak, eta preseski udalbiltzako lehendakari eta haren Eskualerriko Garapen eta Kohesio Fondoko lehendakariak emanen dauzkigu xetasun guziak, beraz, hitza zuri, Mertxea Ezpuru. Egunon, eskerrik asko guztioi, Euskal Pirineoetako tokiko garapenaren proiektu honen ekitaldi instituzionalera etorri zareten guztioi eskerrik asko, erakundetako ordezkari, gizarte eragile, herritar eta edabidei ere. Euskal Herriak bere luze zabalean kontraste handiko lurraldea du, klima eta orografia desberdinez gain, populazio eta jarduera sozioekonomikoan lotutako paisaia desberdinak eskaintzen ditu,
Anistazun geografiko hori aberastasuna dela, uste dute herritar gehienek eta gure herri izaerari lotuta ikusi izan dugu. Euskal Herria, 21. mendearen atari honetan, bere egitura sozial eta ekonomikoari dagokionez, gaitasun haundiko herri bat izan arren, oraindik orain gora bera haundiak nozitzen ditu lurralde batetik bestera. 20. mendea, aldaketa haundien mendea izan bazen ere, bilakaera hori nazio ikuspegiz garatu eta bere lurraldetasuna zainduko zuen egitasmorik ez du izan. Gauzak horrela, gaur egun, haundiak dira hiriburuak eta haietatik urrun dauden lurraldeen arteko aldeak. Diferentziak gabezia moduan sufritzen dituzte herri eta lurralde periferikoek, besteak beste egungo bizimodu estandarrak oinarrizko dituen zerbitzuen urritasuna bizi bai dute. Eskola, osasun arreta edo beste zenbait zerbitzu urrun geratzen dira zonalde hauetako herritarrengandik. Hain urrun, ezin dituztela normaltasunez jaso askotan, eta jarduera ekonomikoa eta lanarekin antzeko egoera bizi dute ere. Horre guztiak berarekin dakar, zonalde hauetako biztanleek hamarkada luzeetan bizi izan duten populazio galerarekin jarraitzea. Jarduera ekonomikoak, anistasun eskasa izatea edo murrizketak bizi diren garaiotan oinarrizko zerbitzu publikoen galera. Mendialdeko eremuetan da larriena egoera hori. Gaur egun mundu mailan eta batez ere Europako batasunean, ezagunak dira zonalde hauentzat indarrean egon diren garapen politiken gabeziak eta ondorioak. Labur esan da, landa eremuetarako indarrean egon diren politikek ez dute garapen sozial eta ekonomikoa ekarri. Eta oro har ez dute eremuotako gainbera demografikoa eten. Euskal Herrian gainera, esan beharko genuke euskera eta euskal identitatea bere bereak dituzten zonaldeak kaltetu egin dituela. Euskal Herrian bere geografia aintzat hartuz, lurralde kohesioa eta tokian tokiko garapen sozioekonomikoa instituzio nagusiek sustatu izan balute, gaur ez geundeke gauden lekuan izango. Esandako guzti honengatik, Udalbiltza, Euskal Herriko Udal eta Udal Autetxien Biltzarrak, bere Euskal Herriko Garapen eta Kohesio Fondoaren bitartez, abian jarri nahi du Euskal Herrian bizi ditugun lurralde desorekak ezagutarazi eta gabeziarik haundienak sufritzen dituzten lurraldeekiko elkartasun egitasmo hau. Gaindegia, Euskal Herriko Ekonomia eta Gizarte Garapenerako Behategiaren laguntzarekin, Euskal Geografia Sozioekonomikoa aztertu, eta Pirineotan aurkitu ditugu egoerarik larrienean dauden herri eta bailarak. Horrela, elkartasun egitasmoa bideratzeko, lehentasunezko eremu bat zedarritu edo mugatu egin dugu, 103 udalerriz osatutakoa, 2014-2015 aldian aipatutako eremura bideratuko ditugu garapen eta kohesio fondoaren egitasmoak. Egia da udalbiltzak ezagutzen ditula, antzeko egoera bizi duten beste euskal geografiako beste eskualde eta bailarak, baina 2014-2015 aldi hau amaitzean, bere jarduera egitasmoa berrikusi eta lurralde eremu gehiago aintzat hartzeko asmoa du. Baina gaur-gaurko zordea, Euskal Pirineoa da, bere kokapen eta egoeragatik gabeziarik haundienak bizi dituen lurraldea. Udalbiltzaren helburua da lurralde bazterketa sufritzen duten euskal lurraldeen geroratzean inplikatzea batik bat, beren baitako garapen ekonomiko eta sozialean lagunduz eta bertako eragileekin elkarlanean beti. Jakinda egun hainbat laguntza bide eskaintzen direla, udalbiltzak honela modu honetara lagundu nahi luke. Alde batetik, lurralde bazterketa sufritzen duten eremuetan bizi den problematika azaleraziz, eta euskal herritarrak eta gizartea sentikortzeko lan bat eginez. Bestalde, Euskal Herrian problematika horiek konbideratzen laguntzeko egon litezken baliabide ekonomiko, tekniko eta sozialak aktibatzea, nazio lankidetza egitasmo oso bat formalizatuz, eta azkenik,
proiektu jakinek abiatzeko izan dezaketen lehen bultzada horretan laguntzea. Honela, honakoa adieraziko dugu, edo adierazi nahi dugu. Udalbiltzaren Euskal Herriko Garapen eta Kohesio Fondoak, Euskal Pirineoen baitan lehen etxitako zonaldea hautatu du garapen ekonomiko eta sozialerako egitasmo bat abiatzeko. Bertako instituzio, eragile eta herritarrekin hitz egin ondoren. Lehen komentatu dan bezala, Euskal Pirineotan lan eta bizi da ekimenaren leloa, eta proiektu honek Nafarroa Garaiko, Baxenafarreko eta Zuberoako 103 udalerri hartuko ditu bere baitan. Eta orain, segidan ikus dezagun, Pirineoez abenduan udalbiltzak prestatu zuen bideo erreportajea 5 minutukoa da, erres ikusten da, eta esandako guzti hau ba borobiltzeko lagungarria izango delako nago. Gaur egun, Euskal Herria munduko lurralde aberatsenen artean dago. Baina bere eremu zabal batek nekez ezagutzen du aberastasun horrek dakarren ongizaterik. Etorkizun hobe bat izateko lan egiteragoaz, eta funtsezkoa izango da bat egin daritzea. Euskal Pirinioetan, lan eta bizi. Bueno, ba, bideoan azaldu zaigun Pirineo eder hauen proiektuaren baitan 5 laguntza programa jarriko ditugu kabian, eta era berean, ba, beste horren beste hildu sustatu edo indartu nahi dugu. 5 programa hauek, martxan jarriko ditugun 5 programa hauek, hauek dira. Bata, nazio auzolanerako deiadarra programa. Bigarrena, eragin programa jarduera ekonomiko berriak sustatzeko programa. Elgarrekin, saretze programa bat izango dena, garapen soziala, egitasmo sozialak sustatzeko programa, eta azkenik, Pirineoak sendotzen tokiko entitateak laguntzeko programa izango dena. Eragin, elgarrekin eta garapen soziala programak joan den urtarrilaren 13an aurkeztu genituen eta jarri genituen abian, deialdi publiko baten bidez, edabideen aurrean jakinarazi genuen bezala. Hiru programa horietan, 20 proiektu lagunduko ditugu, 120.000 € bideratuta bertara. Horietan, martxoaren 31ra arteko epea izango da, egitasmoak aurkezteko, eta bide desberdinak daude hori egiteko, ba, posta, gure posta elektroniko batera bidali ahalko dira, ez noa hemen esatera, informazio guztia web orrian daukazutelako, eta emango zaizue ere, posta arrun batetara, posta hori garapen eta kohesio fondoaren helbidera zuzenean iritsiko da, eta baita ere fisikoki, euskarri fisikoa ere entregatu daiteke leiatila batzuetan utzita. Hemen bertan, etxe honetan, Euskal Herriko Laborantza Ganbaran bertan, Baxenafarroako, Izurako eta Zuberoako Liginagako herriko etxeetan ere utzi daitezke, eta Nafarroako Zederna Garalurren garapen agentzia batzuetan ere. Detaile guztiak, esan bezala, udalbiltza.infon webgunean aurki daitezke, bertako atal berezi bat batean, eta gaurtik aurrera ere esku horri bat zabalduko dugu eremu osoan, ba, informazio guzti hau helaraziz. Programa horien xedea, jarduera sozial eta ekonomikoak sustatzea da, beti ere lehen etxiktako lurralde eremuan gauzatuko direnak, bertako jarduera ekonomiko eta soziala indartzeko. Edo nola ere, garapen eta kohesio fondoak bere biziko alegina egingo du, lurralde desberdinetako eragileen arteko lankidetza helburu honen bidean jartzen. Astu zaite esatea lehen, nazio auzolanerako deiadarraz eta Pirineoak sendotzen programetako deialdiak oraindik ez ditugula egin, baino urrengo hilabetetan aterako ditugula deialdi hauek. Bueno, horrela, ba, sustatu nahi diren lan hildo desberdinak Pirineoen errealitatea eta bertako entitate eta herritarren asmoak Euskal Herri osoari ezagutarazi, eta elkarren arteko uztardura eraginkorra bideratzea bilatuko dute, eta bukatzeko esan, egitasmo hauen helburuak gaur egun norabide
horretan lagungarri gertalitezkeen beste hainbat laguntza egitasmo instituzionalekin bateragarri izatea dela. Bereziki tokian tokiko errealitatea eta instituzioek abian jarritakoak direnean. Hauek dira, labur-labur azalduta, Pirineoetan lan eta bizi ekimenaren arrazoiak, edukinak, helburuak eta baita ere esperantzak. Eskerrik asko. Milesker, Julen Izarra, eta ala, Mertxe Aizpuruak erran daukun bezala, Euskal Pirineoetan lan eta bizi ekimenak, Nafarroako, Baixa Nafarroko eta Xiberoko 103 herri biltzen baititu, herri horietaik bat, urbilagotik ere beha dezagun, Izurara joanen baigira, nekeziak haundi direla, bai, erran aizan da, baina naikeria ere haundiago funtsian, proiektuen aintzina aramaiteko eta bizia, beraz, iraunarazteko lurralde hauetan. Daniel Zubendi, Izuran, zer asmorekin aizisten, etorri, beraz, mintzatzerat, eta biztan dena, hemen udalbiltzako lehendakari ordea eta kohesio eta garapen fondo hortako kide bezala, zuri hitza orai. Mil esker Jozu, egunon deneri. Ez ginen bat ere antolatu Izura aipatzea. Zen eta martxoan ez dakigu zepastuko den Izuran. Beaz, ez dauziet Izura aipatuko. Ez egin dauziet bakarrik, bakizien bezala udabiltzak parte hartzeari garantzia handi bat emaiten dela. Eta hori nola funtzionatu giren. Eskual Pirineoetan lan eta bizi ekimenari horri buruz, bilkura zabalak antolatiak izan dira. Ariben, Otsagabian eta Elizondon.
Baxe Nafarroan eta Xuberuan ere, eragire sozial eta instituzionalekin, banakako bilkurak eginak izan dira. Beaz, orokorki, 22 bilkura eginak izan dira, ara, usapesekin, autetxekin, bainan, ara, sozial eta ekonomikoen ordezkari ainitzekin. Bon, bilkura horietaik ze ateatu da. Bon, lehenik gaindegiak eginduen txostenarekin aho batez ados izaitia. Gero ere zonalde horietan orain eramanak izan dien politikak, administrazio politikak etzirela egokiak, salatia izan da ere. Gero biztanda gazten problematika ipatia izan dela. Eta ere muetaik ez joaiteko agertu izan da gehiago mugaz gaindiko elkar lanari garantzia eman behar ginuela eta lan bat hasi edo hasteko bultzatu. Azpimarratua izan da ere gune horietan ideiak badiela. Beaz idei horiek aintzineat emaiteko gogoa sustengatzeko behar ziela ahalak eta hor zela gakoa. Gero aipatia izan da ere formazio ekintzak behar ziela. Beaz formakuntzari buruz indar bat behar zela egin. Eta ere erana izan da udabiltzak behaz lan hori bultzatzen altziela. Lan hori segitzen altziela, animatzaile gisa eta aintzindari gisa. Beaz, azken astetan Pirinetako proiektuari buruzko dosier bat banatia izan da, zabaldua izan da, bai herrietan, bainan eragil sozial eta ekonomiari buruzko arduner ere igorriak izan dira. Beaz, behar da azpimarratu ere partaidetzan baditugula harreman biziki interesgarriak. Beaz, bakizien bezala, benduaren hemezortzian Eskoleriko Laborantza Ganbarak beaz partaidaintzan sartu zela. Eta Pirinetako egitasmo hortan sartu zela eta udalbiltzaren aditu xareko kide bat bihurtu zela. Eta hori biziki importanta da bereziki lehen sektoreko problematiker buruz. Nafarroko Zederna Garalur Garapen Agentziarekin ere bada lan bat hasia izan dena. Eta behaz, aipatu ditugun harreman horiek guziek ilan, bai udalbiltzak badu esperantza handia Eskual Pirinetako garapen ekonomia eta sozialen bultzatzeko parada badugula. Mil esker, Daniel, eta horai joa ingira, Baxe Nafarrotik auzo herritarat, baztanerat, gurekin Maite Iturre, baita udalbiltzako lehendakari ordea ere, eta ere fondo koesio eta garapen fondo hortako kidea. Orduan, zuri ere hitza eta kokatzeko, bai, baztan proiektu hortan, baina gehiago ikuspegi orokor bat ere Maiteko. Bueno, egun on guztioi. Segurazki, noizbait adituko zenuten Voltairek zioala Euskal Herria Pirinioetako alde bietan abestu eta dantzatzen zuen herria zela, ez? Alta, nik usteet Euskaldunok Pirinioetako bi aldeetan abestu eta dantzatu ez ezik, mendetan zehar biostatu, sufritu, harremandu, lan egin, esken fainean bizi izan gara. Gure mendietako hainbat toki, gure mendietako hainbat belaik, oraindik ere pilota zoro izena gordetzen dute. Izan ere, duela lauetan 20 urtera artio, Baxe Nafarroa eta Nafarroa garaiko artzainak, artzaldeak zaintzetik atxeden hartuta, musikan eta pilotan, eta bereziki lasoan, aritzera elkartzen ziren, beti ere eskuara lagun. Eta pilota zoro hoietatik herriko plazetarat, eta armarrietarat,
Horra hor, Laxoako guantea aldudeko armarrian. Eta Euskal Pirinioak gure bizileku partekatua izantearen kontzientzia beti oraindik bizirik. Hor, aldudeko Elizpareko ostatua dagoen etxean, bueno, 18. mendeko etxea da, eta ate gainean Valle de Erro zizelkatua dauka. Duela ez denbora unitz, horko nagusiak egi borobila erran zidan. Berak bota zidan alako batean, marrastu zizkiguten mugen gainetik gu aspaldian Europarra gara. Eta egia du. Egia du, zeren eta langile Europarren zirkulazio libre famatu hori, Europar Batasuneko funtzionamenduko itunean jaso baino asko zerelenagotik, urtero udazkenean, erronkariko neskatxa erzpartingileak abiatzen ziren Siberurat, Maulerat, eta enaren modura ibiltzen ziren joan etorriak. Eta joan etorri horiek bezalako bertza unitz egon izan dira urtetan zehar gure Pirinioetan. Behar ekonomiko edota jazarpenetatik iesi, aroan aro, Pirinioetako alde bat edo bertzea euskaldunontzat babesleku bihurtu zen. Eta gure zendien etxe bihurtu zen, hain gertu eta hain arruti. Gero, modernitateak aintzin egin, bere azpiegitura, zerbitzu zare eta lurralde politikak urrutiko hiriburu administratiboek diseinatuta, eta Euskal Pirinioetatik isuri eldezberdinetako herriak elkarri bizkarra ematen hasi ziren. Eta emeki usten joan dira, hirietako aukeren eske. Baina, garai batean bazter malkartxo hauek etxe bihurtu zutenen izaera sendo horrek beren gaurko herritarrengan bizkor dirau. Eta horrela, gertatzen da gai direla oinarrizko osasun zerbitzuak kendu nahi dituen planaren aitzinen, beren burua antolatzeko eta Iruñeko parlamenturat murrizketa hori geldiarazteko ekimen legegila eramateko. Eta gertatzen da, gai direla, beren lur eta animalien mozkinetatik bizitzen albidetuko dieten kooperatibak martxan jartzeko. Auzalanaren espirituak bizirik dirauelako, eta kemena, eta ausardia. Eta hoietan guztian oinarriturik, gaur udalbiltzak bere harrik oskor eskaini nahi du. Berriz, elkarri begiratuz, Euskal Pirinioetan abestu eta dantzatu ez ezik lan eta bizi den herriak ere iraundezan. Mila esker guztiek. Milesker Maite Iturre, eta segitzen dugu aintzina, orai Jean-Michel Galan deituko dugu, egitasmoaren eremuko beraz erri elkargoaz mintzatzeko, kokatzeko ere proiektu horretan, Garazi Baiurriko beraz erri elkargoko presidenta dugu, beraz Jean-Michel Galan, eta udalbitzako kidea. Agur deneri, eta ongi etorri bero bat Garazi Baiurriko lurraldearen izenean, bai hegoaldetik, bai Siberotik, bai Benafajoatik etorri zareten guziei. Lehenik eta behin, aitortu behar dut nire poza hemen izaitea zuen artean, Garazi Baiurri lurraldea hautaturik ekintza honentzat, eta poza ere elkartzen gaituen hizkuntzan hitz egitea holako bilera batean. Ez da maiz gertatzen hautetxi munduan hemen txeurik iparaldean. Euskal Pirinioak deitu lurralde hortan kokatzen dira, Garazi Baiurriko 30 herrietan banatzen diren 13.000 biztanleak. Mendiari eta goi Nafarroari josirik, bertze mendialdeko toki askotan bezala, gure lurralde unen geroak, 11 gogoeta eginarazten dizkigu. Goitik behera doan urerrekaren pare, gure mendialdeko bizia ikusten dugu emeki legatzen ari hiri nagusietara. Idurita han parabisu bat dela, han baizik ez dela bizitzen ahal gaur egun. Beharrik badaude, begirada ilun horren artetik, egoera bertzela izan ditekela pentsatzen dutenak. Eta idurizaut hemen bildua garenok horietarik garela. Gure xokoan, oraindik niun baino gehiago laborari gazte badago etxaldearen
segida hartzeko. Nola ez aipa aldude ibarrean dagoen dinamika kolektiboa. Gainalde horren bizirik atxikitzeko, enplegu sortzaile dauden ekintzak burutuz, elgarrekin gogoeta zabal bat bultzatuz, hemendik ogoi urtera gauzak nora doatzin ikusteko. Garazi Baigorin mugaz gaindiko sailuntan zerbait egin nahian gabiltza azken 10 urte hauetan. Lehenik azpimarratu, baina hori biziki zaharragoa da, mendialdeko lurrak kudeatzen dituen sendikatek, bai bialdetako sendikatek, elgar ikusten dutela eta elgarren artean entxeatzen direla lan amankomun batzuen egiterat. Gero, lindu xorreaga, deitu egituran ere zerbait egitera entxeatu gira, Europatik dauden diru laguntza batzuen eskuratzeko. Gehien bat, garapen ekonomikoan, turismoa, baina ere oiana edo basoa, kirola horiek ziren, horiek dira, lindu xorreagako lanetan aurkitzen diren sailak. Horregon autetxien artean, eganezake ez dugula jakin behar den dinamika sortzen, eta beraz gauza gutxi eginda orain arte. Bertze sail batean, duela bi urte, beti Europako dirua lortzeko asmoarekin, eugi eta bankako errien artean badago lan bat jarraikia egiten dena mementoan, eta hori bi herri horiek dauzkaten meategiek utzi ondare horren baloratzeko. Eta beraz hor burutzen ari dira ekintza batzu oso politak. Badudari gabe, mugaz gaindiko 103 herrietako Euskal Pirinioak deitzen dugun lurralde hortan, udalbiltzak duen diru laguntza baten ekartzeko xedeak zerbait berezi dauka kusientzat. Nekezian delarik, elgarretaratzeak, elgar laguntzeak, elgar sustatzeak, beti dakar geroari buruz ongi behatzeko gogoa eta kuraia. Eta herri berekoak garenaz geroz, naiz eta muga bat ezartzen daukuten gure artean, mugaz gaindi ere egiten ahal dela, saiatu behar dugula, joga dezagun eta eginen dugula. Beraz, joaintzina, lan egin ezagun elgarrekin eta eskerrak udalbiltzari eginen duen guziarentzat. Mil esker, Jean-Michel. Ordeon ostion, horretarazia izan da, udalbiltza eta eskoalerriko laborantza ganbarain artian, Pirinioen egitasmo honetan hartzeko akordio bat ere finkatua izan dela. Horri buruz, laborantza ganbarako beraz unen etxe untako beraz presidentari, emanen diot hitza, beraz, Michel Berroko Errigue, zuri. Egunon, ene aldetik ere, nahiz eguna antzatzen nahi den. Beraz, ez dut erte beharrik, guk ere eta nik ere plazerriki lan hartzen dugula egungo iniziatiba hau, egun hau, eta eskoalerriko laborantza ganbararen helburu eta perspektibetan sartzen dela hemen udalbiltzak zabaldu nahi dituen lan ardatzak. Eskoalerriko laborantza ganbarak partaide anitzak baditu, ainiz partaide eta aniztasunean gainerat. Baina hitz bakar bat, helburu bakar bat, laborantza iraunkorra. Proieto hori, laborantza iraunkorraren proieto hori konkretuki da, laboraria, kontsumitzailea eta natura errespetatzen duen laborantza, edo errespetatu nahi duen laborantza. Ipar horratza hor da. Baina ez da aski ipar horratza izaitea, behar da ipar horratz hori albada gauzatu eguneroko perspektibetan eta lanetan. Baserrietan,
aktore publikoekin lan, aktore politikoekin, gizartearen implikazioarekin lan, konkretu bilakatu behar dugu laborantza iraunkorraren perspektiba hori. Eskolegiaren zat hori baita behar den eredua eta lurraldeen oreka ekartzen duen eredua. Beraz, errana izan den bezala, azken aste eta hilabeteotan, udalbiltzarekin izan gira elkarrizketan. Eta udalbiltzaren eskaera onartu dugu, elkar lan bat adostu dugu. Eskolegiko laborantza ganbara izanen da partaide tekniko bat, udalbiltzak abiatuko duen lanean Eskual Pirineoko garapenari buruz. Eskolegiko laborantza ganbaran hitz egin dugu proposizione eta proieto hortaz, gure biltzar orokorrean, bi aldiz ere hitz egin dugu, eta ikusi dugu gure helburuekin lan eta gure lan ardatzarekin lan bat zoala udalbiltzak edemuntan egin nahi zuen lana. Beraz, implikatzen gira debate baten ondotik helburuak argi eta partaidetasun zuzen bat elgarrekin emaiteko esperantzan. Gure implikazioa bi mailetakoa izanen da. Bat, hau ere aipatua izan da, kohesio eta garapen fondoak kudeatzeko den zuzendaritzaren ondoan izanen da bere zituen eta dituen sare bat. Bere proposamenak, bere analiziak eginen dituena, baina erabakia beti udalbiltzaren esku geldituz. Normalden bezala. Eta beraz, sare hortan partaide izanen gira. Kide izanen gira. Eta beste implikazioa da, hau ere aipatua izan da, Euskal Pirenoetako garapenari buruz, eginen diren dei publikoeri buruz, eta batez ere laborantza alorrean, eskolegiko laborantza ganbarak bere aportazio teknikoa ekarriko du, ahal bezain ongi. Alde batetik proiektuak, etorriko diren proiektuak aztertu eta ikertu, eta gero erabakiak, ez dira gure esku, udalbiltzak atxikiko dituen proiektuak, guk, eskolegiko laborantza ganbara gisa, ebaluatuko eta bururaino segituko ditugu, beren erreusitze osoa izan dezaten. Hala, beraz, eskolegiko laborantza ganbararen implikazioa zertan den, guretako garrantzitsua da, holako proieto bat, holako dinamika bat abiatzia, badakigu zori gaitzez, podere edo politika publikoen emaitzak, laborantzan ikusten dugu, baina beste sektoretan ere hola da, politiko erabakien emaitzek askotan, erabaki horiek beno lehenago diren desberdintasunak haunditzen dituztela. Eta erraiten den bezala, beti bustia den lekuan da, euria ari. Eta interbantzio publikoak, kuadro politikoek, beti gehiago atentzio ekartzen dute, azkarrak diren eskualder, berdin aberatsa diren eskualder. Eta hemen dinamika hori austea, beste oreka bat albalin bada bilatzeko, lurralde kohesioa erana den bezala osoki gure proiektuan sartzen da. Euskal Herriko Laborantza Ganbarak iparraldea du bere lan esparru nagusia, baina ez da dudarik Euskal Herri osoko ikuspegiarekin lan. Eta bururatzeko erranen dut, guk nahi dugun laborantza eta nahi dugun herria, izaiten aldela ere aportazio bat mundu osoarentzat. Eta ez da ambizio sobera izaitea, hola da funtzionatzen. Garelakoz gira aportazio bat besteentzat. Eta besteak ere aportazio izaiten aldira guretako eta izanen dira guretako. Mil esker. Hala, mil esker handi bat, zuri Michel Berroko Errigoen eta mintzatu diren guzieri. Hauxe da beraz, Eskual Pirineoen garapen ekonomiko eta sozialaren alde udalbiltzak abiatu duen proiektua. Erran behar da, beraz, jende batzu behar bada eskaz ere direla, harua ez da lagun, eta ez dakit
sasoi politikoa ere lagunden herria initzetan mugimendua baitira bozen prestatzen ari. Hala ere gauza bat, Jean-Jacques Lasserrek parte hartu nahi zuela, eta errandu funtsian sustengatzen duela, udalbiltzak abiatzen duen proiektu hori. Zer segida izanen den ikusiko, baina erran behar da, martxoaren 2030 eta 2030 arteko, badela EPEA funtsian, herritarrek eta elkartek eragin, elkarrekin eta garapen soziala, beraz, hiru arlo horietan, proposamenen egiteko. Odeon, udalbiltzak beste bi programak ere badituela errandauku ostion, eta lehendakariak, eta funtsian horri buruz ere informazioak gero ginen dira. Dena den, udalbiltzak kanpaina bat burutuko du, mendik aintzina, ondoko asteetan, baina biziki importantea da ere, jendeak elgarren artean mintzo diten, eta zuek zuen inguruan ere informazioa pasaraz dezazuen, eta akuilatu edo iniziatiba hartu eta beraz proposatu jender, elkarter, beraz olako proiektuetan parte hartzeko, beren proposamenak ere egin itzaten. Beraz, martxoaren 2030 eta errana izan den bezala, informazioak gehiago ere webgunean, beraz, udalbiltza.info, hala, udalbiltza.info, gune hortan. Mil esker berriz ere deneri, gaur guna etortzeagatik, eta ala, ez gira hola joanen, izanen da, zintzor bustitze bat, eta elgarrekin mintzatzen alko gira ere, beru amero, hemen ostatu xoko untan. Mil esker deneri.